San Filipo Fundazioak antolatuta kontzertu izango da Grupo Ordorikaren kontzertua larun batean Leidorren. Azalde guztu pixka bat zer dela antolatu duzuen. Gu ner grupen gabiltza, ner grupen betire gizartei laguntzeko ekintzaketan antolatzen gabiltza eta San Filipo gaitza ezagutu genunen, erabak izan hauen aldeko ekintza desberdinak itea. Aurreko baten haitu ginen txantxarikin umentzat zuzendutako ekitaldi batekin eta orain ja helduei zuzendutako Ruper Ordorikan kontzertua dago eta bertan Azukre Koxkorrak diska aurkeztuko du Ruperrek, bere azkeneko diska eta aukera polit bat musikaz gozatzeko. Larun bat honetan Leidor antzokian izango da zita, iluntzeko 8:00 eta sarrerak Raku, Orbela, Ruta 33 eta interneten daude eta interneten www.vive.men aurkitu ditzakezu. Ruper Ordorika iruditzen zitzaigulako zala pertsona bat jende asko gustatzen zaiona, erakargarria, Tolosan ere aspaldian kontzertuik eman gabe eta diska berri bat zunez aurkezteko polit eritu zitzaigun eta gero Ruperrekin bertan bai kontaktun jarrita beake kausakin bat egin nahi zula eta laguntzeko presta agertu zen eta horregatik jendea erakarriko zulako pentsatu genuen Ruper egokia zela. Nik uste gizartea sensibilizatuta dagoela, baina egia da Tolosan azken aldin ekintza asko antolatu diala, jende asko moitzen nahi dela eta badirudi jendeak laguntzeko gogoa dula, baina agian ez gera leku guztieta iristen, ez da? Stop San Filipo, gaixotasuna tratatu ahal izateko dirua biltzeko ekimena. Maiatzak 10 larun bata, arratsaldeko 8:00 Tolosako Leidor aretoan.